Bueno, eguerdi hon denori, ongi etorri ingenieritza eta arkitektura bigarren saio honetara. Zazpi aurkezpen dauzkagu eta bakoitzak 15 minutu inguru daukazue eta galderak egiteko ere bai. Lehenengo aurkezpena Iñaki Badillok egingo dauzku. Izenburua partikula azeleragailuei zuzendutako diagnostiko eta kontrol teknika aurreratuak. Nahi duzunean, Iñaki. Nola jarri diapositiba moduen. F-Gost. F-Gost. Bueno, mi eskaz. Bueno, ba, nire izena Iñaki Badillo da, Euskal Herriko Unibertsitatetik, da partikula azeleragailuei zuzendutako diagnostiko eta kontrol teknika aurreratuak izeneko lana aurkeztuko dizuet. Bueno, ba, hauxe da aurkezpen honen eskema. Lehenik eta behin sarrera eta testuingurua sarituko naiz. Ondoren lanaren... Barkatu. Ondoren lanaren motivazioa azalduko dut. Gero laginketa teknika aurreratu batez arituko naiz, azpilaginketa izenekoa. Da bukatzeko, ba, aritu garen bi proiektu deskribatu eta haiekin lortuko ditugun emaitzak azalduko ditut. Beno ba, pixka lanako katzeko, aipatu behar da partikula azeleragailuak gaur egungo zientziarako eta zientzia ulertzeko ezinbesteko tresna direla. Dagian, jendeak daukan irudia da oso tresna konplexua direla eta gure bizitzatik urrun daudela. Baina, bai, hola da, baina ez da pentsatu behar bakarrik asmo handieneko esperimentuetan erabiltzen direla, adibidez, guztiok buruan daukagun LHC-a, zerreko LHC-a, edo ITER, edo SS moduko esperimentuetan erabiltzen diela. Adibidez, ideia bat egiteko munduko 180-ra baino gehiago, gaiu hauen 180-ra baino gehiago, aplikazio mediku eta industrialetan erabiltzen dira, eta gure mundutik agian hurbilago daude. Beno, ari garen ez oso tresna konplexuaz, hauek erronka teknologiko oso handia suposatzen dute, eta ondorioz haien inguruan egiten den ikerketa eta lan berrien garapena oso bizia da. Hemen ikusten duzuen ziklo hitzi honetan, azaldu nahi da pixkat, nola zientzia eta teknologiaren arteko erlazioa bidirekzionela den, ez da? Batak bestearen beharra du, eta batak ekarpenak egartzen duenean besteari pasentza izkio eta holan biak duaz aurrera gurpil baten moduan. Bueno, lanaren motivazioa pasatuz, esan behar da Euskal Herriko Unibertsitateko elektrizitate eta elektronika saiako automatika eta RF taldeen lan arloa azken gari honetan izan dela partikula azeleragailuen inguruko diagnostiko eta kontrolerako teknologia berrien garapena. Bi hauek, bai diagnostikoak eta bai kontrolak, ezinbesteko tresnak dira partikula azeleragailuetan. Pixkat ezalduko ditut orain zertan datzan bakoitza. Azteko, diagnostikoak, funtsezko tresnak dira, bai makinaren funtzionamendu normalian zein doiketan. Hauek, printzipio fisiko ezberdinetan oinarritzen dira, izan diteke partikulan eremu elektromagnetikoen eraginean, oinarrizko partikulen arteko interakzioan, eta bar, eta mota askotakoak daude. Adibidez, ate baterako, emitantzian eurketak, posizio monitoreak, galera eurketak, eta bar. Bestetik, kontrola nahitazkoa da haien funtzionamendu normalerako. Da, honetarako behar-beharrezkoa da ere, automatika eta RF jakintzaroen arteko erkarrana maiztasun alteko seinaleen kontrolazari garelako. Partikulak azeleratzeko, garraino uginarekin sinkronizatu behar dira. Eta honek eskatzen du RF seinalearen amplitudia eta fazen kontrol zehatz-zehatza.
Da, bestalde batetik, lanaren, eta lan taldearen motivazioa izan da, ba, asmo hauetarako sistema modular flexible eta da berkonfiguragarria osatzea. Horretarako, National Instrumenteko PXIE plataforman, oinarritu gara, geure sistema osatzeko, eta dena LabVIEW sistema pean eraginda. Esan bezala, sistema berkonfiguragarri modular eta flexionek natura digitala behar du, saiatu gara bere prozesak eta guztia digitala egiten, horrek dakarren abante guztiekin, eta etapa analogikoak egitzeko. Baina RF kasuan oso maiztasun altueneko seinaleak ari garenez, ohiko laginketa teknikak ere biliz, sortzen da digitalizadore azkarreko dependentzia bat, eta honek nahi eta nahi ez dakar koste ekonomiko soltua. Bueno, hemen uste dut denak dakigunez, nik usteen teoremak dino, banda zabera mugatuko seinale bat omega ez laginketa batez lagintzeko, lortutako sekuentziak seinale originalaren informazio guztia edukiko duela eta aliasina ekidingo duela, beti ere baldintza hobetetzen bada. Omega ez edo laginketa maiztasuna izan behar dela gitzien ez, bi aldiz seinale originalaren osagairik azkarna. Baina, honen teorema honen modifikazio batek, niko izan honen teoremak dino, maiztasun frekuentzia minimoa relazionatuta dagoela seinale originalaren banda zabalerarekin eta ez bere osagai azkarrenarekin. Honekin, aliasina agertzen da, hau da, seinale originalaren errepikan periodikoak, baina ez da ematen osagaien arteko gainez armenik urrengo transparentzen ikusiko duen moduan. Eta azpilaginketa izeneko teknikak, egiten duena da, behen maiztasunetako aliasaz baliatuz, seinale originala berreireki. Hemen ikusten da pizkat lehena saldu duena, goiko parteak representatzen du ohiko laginketa edo oversamplinga, da bekoa azpilaginketa edo subsampling izeneko teknika. Goian ikusten da gure seinale originala, grisa, goiko grisa, betetzen duela nik ikusten baldintza, eta nola azpian, espektroan, digitalizatzearakoan agertzen dien bere aliasak eta alias alderantzikatuak. Behean berriz, ez da betetzen nik ikusten baldintza, baina bai nik ikusten horrena, hau da, bere banda zabalera egokia da. Eta hori ikusten den moduan, aliasak ere agertzen dira, orduan, azpilaginketak egingo lukena izango litzateke, hor, ezkerraldean ikusten duzuen alias alderantzikatu hori erabili, oinarrizko laginketa, oinarrizko seinalea berrerekitzeko. Honekin zer lortzen dugu, maiztasun, laginketa maiztasun gutxieneko jargoerran atea ireki, geure asmoetarako. Bueno, hemen importantena dena da, aliasen arteko gainez armenik ez ematea, eta horretarako gure laginketa maiztasuna mugatuta dago hemen ikusten den baldintzera. Beno, urrengo lan taldeen azkenengo bi proiektuak bi gaiu diagnostiko eta kontrol gaiuetan zentratuta egon dira. Alde batetik position monitorea, sortaren position monitorea, eta bestetik maila basuko RF kontrola. Sorta posizio monitorea, edo bin position monitor, BPM ingelesez, bai aseleradore zirkular zein linealitako tresnarik, diagnostiko tresnarik oikoenak dira, eta sortaren diagnostiko esuntzitzaileak lortzeko ezinbesteko tresna dira. Batez ere bi oinarrizko neurketa eskaintzen dituzte, alde batetik sortaren zarkako masa zentroa, hau da, posizioa, tutuan, da beste alde batetik partikula multzoen luzera forma, profila dena, eta gero erakutsiko duguna. Bueno, depende zein teknologian oinarritzen diren, ze printzipio fizikoan oinarritzen diren, hiru motako BPM-ak topa ditzakegu, ebaketa linal motakoak, estrilenak, eta botoi motakoak. Botoi motakoak dira hain zuzen ere lan honetan erabili direnak, hauek efektu kapazitiboan oinarritzen dira, eta haiten dutena da, printzipioa simplea da, haiten dutena da, eramaile zentraletik pasen dien partikula izpien eremu elektrikoak elektrodo txiki batzuetan sortzen duten
induzituriko karga neurtu, hemen ikusten moduan. Hemen dik, hau izango txateke erole zentrala, hemen pasatzen ari sorta, eta haiek induzituriko karga ba, neurtu egiten da, da holan informazioa erortzen dugu. Eremu elektriko hau partikula multxoekin errelazionatuta dago, eta beraz, demorekiko dependentea da, da horrek egiten duena da, ba, geur neurturiko, zentxoretan neurturiko seinalea, ba, maiztasun altuko AC seinaleak izatea. Datuak jasotzeko, ba, zeharka kokaturiko lau zentxo erabiltzen dira, hori ikusten direnak, bi plano bakoitzeko bi, eta aurrez aurre kokaturiko zentxoren tentxio diferentziatik lortzen dugu sortaren posizioa plano bakoitzean. Ekuazio eta ban ikusten da nola relazionatzen den zentxore bakoitzetatik lortzen den tentsioa nola relazionatzen den ba, posizioarekin. Hor, S koefizienteak sentikortasuna dira eta deltak ba, zuzenketa offset bak, baino ez. Dauze da, laborategian erabili dugun testbentzaren irudi bat, BPM-a bera da erdian ikusten duzun parte metaliko hori, non lau zentzorea duen kokatuta, gurutze forman. Eskerraldean, eskerraldetik ba, RF likadura sartuko genuke, kasu honetan 342 megahertzetako seinale bat. Da hor ere, utz pompa badago, utz sistema bat jartzeko benetako egoera errealista batzuk simulatzeko. Eta hor ikusten den, erdialdean ikusten den parte beltze hori da, ba, desplazamendu mikrometriko linealeko plataforma bat. Horrek albidetzen du ba, BPM-a bi norabidetan, X eta I norabidetan independentekin mugitzea, eta horrela simulatzen da sortaren desbiazioa. Bueno, ba, data eskuraketa eta monitorizazioerako denbora errealeko sistema bat eratu da, PXI arkitekturan oinarrituta, eta data eskuraketa azkarrerako eta lehentasun handiko prozesaketarako ba, FPGA teknologia erabili da. Hau da, gutxi gora bera geure data eskuraketa eta diagnostikoaren eskema txiki bat, bueno, seinalea injektatzen da BPM-an, gero etapa analogiko oso simple bat erabiltzen da, ba, filtraketa eta amplifikazio bat ez ere, da gero ba, FPGA eta FPGA bitartez seinaleak digitalizatu egiten dira, lehentasun handiko prozesaketa egiten da, adibidez, ba, frekuentzia analizia eta bar, eta azkenik hain lehentasun handiko ez diren prozesaketak ba, denbora errealeko kontrolagailu batean burutzen dira, eta azkenik ba, interfaze bat eratu da ba, behar diren datu guztiak ba, eskuratzeko. Lehen esan bezala, azpilaginketa erabili da. Erabili dira 250-ko megasample segunduko ADC-ak, 342 megahertzetako seinalea elagintzeko, azpitik. Orduan, formula honen arabera, eta M edozein zenbaki positibo, edozein zenbaki erreal izan da, eta kasu enten minus bat, ba, geuk eundabi megahertzetako aliasa erabili dugu, geure seinalea berrerekitzeko. Eta, aipatu behar da, proiektu honen edo esperimentu honen helburua prezizioa dela. Egon behar garela, jakin nahi izan dugula, geure hardwarearekin lortu genuken ba, prezisiorik altuena. Eta, bueno, ba, lortu dugu mikratik berako ziurtasuna bermatzea neurketetan. Eta, bueno, eredu moduan, ba, hau ez dira lortutako zenbait emaitza. Eskerraldeako irudia da, ba, erabiltzaile interfase grafikoa, ba, beharrezkoa diren variable guztiak monitorizatzeko, ba, tutuaren eroale zentralean sortak daukan posizioa, historiala, frekuentzia erantzuna, temperatura, zarata, kontuak, hori dena. Eskuman, bueno, eskuman azaltu nahi izan duguna da data eskuraketan ba, bataz bestekoak egitearen eragina, desbiazioa murrizteko, baina claro, konparatu behar da horrek dakarren motelketarekin, eta orduan konpromesu bat hartu behar da bataz besteko hoien eta denboren artekoan.
Urrengoan, ba, urrengo irudiak, ezkerraldekoak, errepresentatzen du epe luzeko gordasuna bi planotan, eta azpikoa temperatura, eta ikusten da nola errelazionatuta dagoen, da azkenik, ba, posizio mapa bat, hau oso importantea da, eta honetan errelazionatzen da sortaren posizioa, lehen ikusitako ekuazioen arabera eta benetako posizioak konparatuz. Gertatzen dena da, ba, tutuaren erdialdean ikusten zuen moduan oso, oso lineala dela eta bat atozela, eta gero eta gehiago alden du, ba, ez linealtasunak, ba, haien garrantzia handitu egiten dute, eta pizkat desbideratu egiten da, posizio teorikotik. Horain pasako gara beste esperimentura, hau pizkat komplezoagoa da, kontrol sistema azkar bat da, maila basuko RF-a deritzona, eta hauek ere edozein hasiera ditako funtsezko tresnak dira. Eta kontrol sistema hauek edutena da, ba, erresonantzia kabitateetan partikula sortei energia transferentzia egokia bermatu. Haien eginkusunik garrantzitsuenak, ba, RF zelazio eremua kontrolatu eta partikula multzoekin sinkronizatzea da. Bi bigizta sustatuta daude, bat azkarra, eta esango genuke konplexuena dela, da RF kabitatean, kabitatetik irtatzen den RF seinalearen fase eta amplitudaren kontrola, eta bestaldetik beste bigizta motelago bat balio duena kabitatearen erresonantzia maiztasuna doitzeko. Hau da laborategi montailaren eskema simplifikatu bat, hor ikusten duzuen kabitate hori da, ba, elementu zentrala, 80 megartzetako erresonantzia dauka, da hor ikusten dira, ba, ba, bi bigistak eta eskerraldean gure LRF sistema kutxa beltz baten moduan. Bueno, hasiko gara, hasiko naiz pizkat oso gainetik pasatzen bi bigistak. Azteko, ba, erresonantzia maiztasun duiketaren bigista, motela. Honek denbora eskakizun basuak dauzka perturbazioen natura dela eta gehienak izango dira perturbazio mekanikoak eta temperaturarekin errazionatuta daudenak. Eta bigista hau arduratzen da, ba, kabitatetan kokatutako bi motore kontrolatzeaz. Motore hauek bien bolo sartuko edo aterako dituzte kabitatetik, horrela bere geometria aldatuz, eta ondorioz bere resonantzia frekuentzia aldatuz. Eta nahi dugun balorean ba utziz. Eta gero beste bigista, amplitude eta fase bigista, hau azkarragoa da, eta PQC, berriz ere PQC eta PPG-an oinarrituta dago, azpilaginketa erabili da, akizizioan, 80 megartzetako seinalea 20ko batean bihurtu dugu 50 megasample segunduko ADC-ak erabiliz, eta kontrolerako, ba, IQ modulazio erabili da, eta kontrolagailu moduan, ba, bi kontroladore, PID kontroladore. Guztia FPG-an implementatu da, errendimendua eta banda zabalera handitzeko. Eta, bueno, honetan ikusten da, ba, pixkat ikuren iku modulazioa, nola RF seinale batetik, ba, pauso arras batzutan, zuzenean fasea eta amplitudea ditugun, hoiek joango liateke kontroladoretara, eta kontrolatuko seinalea berriz sortu, RF seinale batean sortu, eta horrela bigizta itzi. Eta, bueno, hau esek dira, ba, fase eta amplitudean lortutako bi emaitza gure fase eta amplitudearen epikistarekin, eta hasieran geneuzkan espezifikazioak lortu ditugu, zienak, ba, fasean gradu bateko errorea baino gitziago, eta amplitudean ba, euneko bata baino gitziago. Da, bueno, ondorio moduan, aipatu behar da, arrakastatu izan dela azpilaginketaren erabilera partikula zeragailuen inguruko diagnostiko eta kontroletan, eta atea irekitzen dela etorkizun batean, ba, teknika hau gehiago erabiltzera, horrek dakarren abantaiekin. Eta bestalde batetik, ba, PQC eta LabVIEW oinarritutako soluzioak, ba, egokiak ziurtatu dira hasieragailuen munduan. Eta, bueno, hau baino ez, mila esker zuen arretagatik eta galderaren bat badago. Eskerrik asko, Oinarri. Galderen bat hortik. Bai, mesedez.
Julián. Bai, guk erabili dugu, nahi duguna da, partikula bat sorta bat simulatu, da ez daukagunez, logikoki, ba, iturri bat, abrategian, erabili duguna izan da, RF iturri generadore bat, normala, da potentzia gure kasuan, ba, ez gara asko arduratu. Seinale egokia, eta ez dakit erabili dugun ama bide den inguru, baina, eta zuzenean SMA bitartez, adaptatore bat dauka tutuak, lehenengo tutuak BPM-enak, eta zuzenean seinalea sartu. Bai. Ni galdera badokot. Labiuren baliokidea bat existitzen da software librean? Nik esango nuke ezet, da batez ere labiuk daukan, agian existuko da, ez dakit, badakit, nola da, Stilabek badaukala bloke susaturiko beste programa bat, orain ez dakit. Stilabek. Bai, baina, ekiz, zin, nola da, Stilaben, bueno, simulin kantzeko, baina. Bai. Baina, labiuk, ematen dizuna da, ba, batez ere, bere nazional instrumenteko hardware guztiarekin, ba, driverren kontua aurreztea, da, arrastasun asko lan egiteko, eta EBPG-an ere, ba, erramintasko VHDL-eko digoan esartzeko. Da, gure kasuan hori horrek asko askartzen du prototipazio lana eta Mi esquera.